zeinen arin aldatzen da mundua. Gerrak, krisiak, prekariedadea handituz eta forma aldatzen doa uste baino arinago. Horregatik, garrantzitsua da gelditzeko tartea hartzea, gure ingurua begiratzeko eta gure jarduna azalberritzeko. Helburu berdinetara bide berrietatik iristeko, galdera zaharrei erantzun berriak aurkitzeko. Sistema kapitalista ziseteropatriarkala krisian izkoitza azaleratu egin du. Bizitza eta kapitalaren arteko talka areagotu eta bortitzago bihurtuz. Kapitalismo ziseteropatriarkala eta fasismoaren gorakada izango dira hurrengo urteetan bizitza eta herri duinen garapenerako etsai nagusiak. Espainiar estatua eta 1978ko erregimena konponbide izatetik urrun zapalkuntza hauek betikotzeko tresna izaten jarraitzen dute. Nazio batasuna izanik honetarako tresna. Honek Euskal Herriak erabakitzeko eskubidea ez izatea dakar eta honekin batera gure nazioaren ukapena eta zapalkuntza. Aipatutakoa da gazteon belaunaldi krisiaren jatorri ekonomiko eta politikoa. Belaunaldi krisi bezala ulertzen dugu bizitzako esparru guztien prekarizazioa, bizi eredu kapitalista ziseteropatriarkalaren edapena eta gazteok etorkizunerako dugun espektatiba eza. Guzti honen aurrean Ernairen lana hau iraultzea izango da. Horretarako Ernaik gazteriari erroko alternatiba bat planteatzen dio. Euskal Herri aske, sozialista eta feminista. Hamarkadetako proiektu politiko hau baina dinamikoa da. Horregatik, borroka ekologista eta transmaribiboiotik edan dugu. Badakigu lan handia dugula egiteko oraindik. Bai barne mailatik hasita eta euskal gazteriaren antolaketa eta borroka espazio bezala indartzeko erronka gure gain hartzen dugu. Ernairen 3. Kongresu prozesu honetan gazte estrategia berritu dugu. Eta bertan adostu dugu gazte frontea izango dela datozen 4 urteetako apustu nagusia. Bizi eredu askatzaileak eta balio aldatzaileak uztartzeko gazte olatu bat sortuko dugu. Baina gazte frontea izan arren gure hurrengo urtetarako apustu nagusia, beste 3 erronka ere definitu ditugu. Hezkuntza da horietatik lehena. Unibertsitate eremuan proposamen politikoan aurrera urratsak egiten jarraituko dugu. Eta ertainen eremuan, ikamarekin adostu dugun aliantza estrategikoa indarrean jarriko dugu. Naziogintza izango da hurrengo urteetan izango dugun bigarren erronka nagusia. Frantzia eta Espainiar estatuen asimilazio prozesuen aurrean, herri hau eraikitzen jarraituko dugu. Eta nondik egingo dugu hau? Ba, borroka eremu ezberdinetatik. Hau izanik Ernaik izango duen 3. Erronka nagusia. Euskaratik, feminismotik, borroka transmaribiboiotik, bizi baldintza duinen aldeko borrokatik, gaztetxe eta gazte asanbladetatik eta beste abar luze batetik egingo dugu hau. Eta Ernai borroka guztietan egongo da. Gazte eremu guztiak independentzia eskuratzeko norabidean kokatzea dagokigu. Honetarako, alde batetik euskal gazteriaren gehiengoa independentziaren alde lerratu eta honen baitan aktibatuz eta beste alde batetik gazteremutik independentziaren aldarri esplizitua bultzatuz. Eta orain, guzti hau egunez egun eta esparru guztietan aurrera eramatea dagokigu. Bidean topatuko dugu elkar.